Kudeaketa gardena, zorrotza eta eraginkorra egiteko garaia da. Beti ere ilusioz. Lan egiteko eta mugitzeko. Lehentasunak finkatzeko garaia da. Hori da krisia gainditzeko bide bakarra. Arduraz jokatu behar dugu. Herritarren behar nagusiei erantzunez. Zarautz, etorkizunera eramango dugu. Kohesionatuta eta lehiakorra. Gure kulturan, hizkuntzan eta nortasunean errotutakoa. Zarautzek ilusioa berdu. Bultzada berri bat. Gobernu talde sendoa lortzea da hori egiteko bide bakarra. Idea agiak eta lideagoa. Egiteko modu ezberdina. Eta erabakitzeko gaitasuna edokiko duen gobernua. Zentzuz eta zintzotasunez behar guztiei erantzuten. Eta gertutasunean oinarrituz. Gaztetasuna, ekiteko gogoa eta esperientzia uztartzen ditugu. Geure onena emateko momentua da. Eman botoa EAJ-PNV-ri.